Música? Baina, nondik nora musika honi deitu, txiribiton? Mesen ez hau zarda besterik ez duen, eta? Oh! Zer? Bai, txiribiton, bazekiat, orkestra hundietan, badagoela beti musikari bat edo bi bomboa jotzen dutenak. Baina horiek ez ditek nahi dutena baitzetik ortsera jotzen, horiek beti, doinu bati eta erritmo bati ondolotuta, jotzen dituzte beharrezkoa gauzak, ez bururatzen zaizkienak. Zer? Pintxo zela gotzen aritzela. Burrun bat dira pintxo zela txiribito. Zer? Nik, kantat... No, ondo zeok, nahi baduk, kantatuko diat, eta egia esan, hori esan berra dago, ba, maitasuna dagoenean, dozin tresnak balio du musika jotzeko. Beraz, emaidak tonoa, ea? Bai, pintxo, gure txakurra daka, pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data. Pintxo. Zabete, xo, meselez, xo, oh, ixo. Kontxo. Gure pintxo gizara joa, seko utzi duzu ebion artean. Azte nolako burrun bat! Kontuxe. Ni musikari handia naiz, orkestrako musikaririk! Garrantzitsuena. Tiramirri izan adi apala behingoatik. Eta utzi gaitzak, txiribitun eta biok lanean gustor asko. Horrein arte, ari ginen. Bikote bat osatzen ari ginen bombo eta hotxaren zat. Aizue,
Ez duzue konparatuko txilibitonek atabalandi horri ateratzen dion soinua. Eta ni, nire txindaten bitartez lortzen dudan doinu lilura garria! Bai, mirri, txiribiton eta biok oso ondo ari ginen ietorri arte eta entseguak era bat txikitu arte. Ba, txiribitonen bomboak ematen dik hipopotamoren puskerran. Artista dela! Iez aiz artista, iez puskerrista! Disputa. Oi. Bai, neska, betikoa. Batek bat esaten badu, besteak berriz bestea. Oraingo honetan, txiribitonek bomboa jo nahi du eta besteak berriz txindatak eta ez dago batera biak ekartzerik. Ez? Ez. Ba, nik biak batera jotzen ditut. Aizu, gauza bat bururatzen ari zait. Zuk baldakizu isiar posible den pintxo-pintxo bombo eta txindetakin batera jotzea? Izango ez da, ba. Bai? Nik biak batera jotzen ditu dela. Hori ez da posible, eh? Hori Mozartek bakarrik daki egiten. Nor da Mozart? Ez duzu Mozart ezagutzen? Ez. Zok ez duzu Mozart ezagutzen? Baina, gure herriko bandako zuzendaria, zuberren lenguzua babolio alakoak. Ba, Mozartek biak batera joko ditu, ba, baina nik ere, bai. Nik ere biak batera jotzen ditut, badakizu nola? Ha? Nola? Bai, alde batetik, bomboa jotzen dut, eta beste alde batetik, txindatak, panderoa jotzen dut, alegia! Noski! Bai, txiribiton, nahi duzunean erakutsiko dizut. Baina dena den gaurkuan, beste zeregin garrantzitsuko bat badaukagu. Hor, inguru honetan lagun batzuk topatu ditut, eta pintxo-pintxo abestu behar dugu beraien laguntzaz, bomboak eta txindatak bazterrerotzen. Arrazoi guztia dute, horrein arte nahikoa sufritu behar izan dute zarata eta burrun bauekin aurtsuak, beraz merezitute pintxo-pintxo behar bezala entzutea. Ondo zaindu itzazu, eh? Nire lagunak dira eta sartu daitezela. Bai, noski! Oi! Ixe aurmoñoñoak! Oi! Egin hor diren! Zun hor zara? Itxaso! Eta nongo zara? Azpeitiku! Eta zenbat urte dituzu? Lau. Zenbat dira lau? Ah, bai. Hola. Hola, lau. Eta zeiten duzu bizitzen? Eka zeiten duzu? Zer? Lanak. Dana, ba, kasi mirrik bezala, Itxaso Azpeitiku laurte! Eta beste neskatu hau nor da? Olatz. Olatz, nongoa da Olatz? Azpeitiku. Azpeitiku. Ta nola etorri zera Azpeitetik Azpeitiraino, oinez? Nola? Tortolikan egan? Patinean, akaso. Nola etorri zera, kotxean, barrebusean? Kotxean. Kotxean. Eta nor gidatu du kotxea, zeuk? Ez, nor gidatu du? Ez da oroitzen oso iluna zegoen ta, ez? Edo goizazan? Goizan. Gero pentsatuko du eta ikusiko dugu zindatu horren ondoren. Eta hau zinda? Aiora! Zuk zea bestu behar duzu horrein, tango bat? Zerba? Pintxo. Akordatzen da xabestu behar duen, eta urtea izan badituzu? Lau. Eta nongo esena? Azpetikoa. Aizu zen monotonia, ez da? Aiora, eta zein daukagu berriz? Eta ondoren zein da? Leire. Leire ere azpetikoa da? Ez. Nongo azera ba? Azpetikoa. Ez da azpetikoa, baizik eta azpetikoa, baina azpetikoa zen lekutakoa? Botzuzurikoa, noski. Eta zen bat urte dituzu? Lau. Ikusten duzu, denak azpeitiarrak gehienak bintzat, eta lau urtekoa. Pintxo-pintxo ikin kantatzen badakizu? Bai. Tira, baina horrein nintxasu. Aizue, galdera bat! Azpertiar guztiek lau urte dituzte? Ez, mirri, ez. Baspare. Orduan, zuek ere lagundu pintxo-pintxo abesten, eh? Baina beraiek erarki iten dute ikusiko duzue. Musika! Pintxo, pintxo, gure txakurra da, pintxo, pintxo.
sartuko egiten, begi bat izan gogoratu nahi badut. Txuri betzaka sartuko egiten, begi bat izan gogoratu nahi badut. Pintxo, pintxo, gure txakurra lana. Pintxo, pintxo, nire xena dut. Nortzu zarete zuek? Ilargina. Eta? Ama Begoña. Eta nondik zatozte zuek? Azpetitik. Eta gaurkoan irabazteko asmotan etorriko zarete noski? Bai. Baina lehen zu gurekin kontutxo batzuk esan dituzu eta kontutxo horiek orain entzungo ditugu. Nire ama da errezilkue, petu-petue, eta bere baserriak izena du Zabaleta. Ze haiten du, iruretan emate gaitu, eta gero astea punto da kruziten. Iten, dama bat aida guan iten, zea, makila bat bla, zean bizkarri aldien, gero txorilea, eta beti otegea alai. Eta gero gabonetan baita reite deu, parre asko urtero. Eta gara, lehen goku nire izpek hainitzek izan intzun pastilin hartu eta gero mantelin pehau eta amak izan ziren, hori ez da iten hainitze! Nire osaba apalantza korrikalaria eta nire amak batutan egiten du, iten du, zera, Gure bila jutean in eskola batzutan bere behan du jutealako eta bestetan dendak iztegielako batzutan da olako gauzetan ditetu eta bar da bar. Orduan, Begoña, kirola inbeharra tokatzu zaizu, ez? Batetik bestea zabiltzen den presaka. Gutxi. Gutxi. Bueno, bai, xiri zaituzte, eskarrik asko etortzagatik. Bueno, badugu beste bikotetxe bat eta uhartu bazarete hemen beran dagoen honek izugarrizko begiak ditu. Nik begi horiekin izugarri ikusiko nuke. Nortzu zera dezuek? Udan eta nire atzeko nire aita da. Eta zure aitak badu izenik? Juan Carlos. Eta nondik etorri zarete? Azkoititik. Eta zuke kontu txiki batzuk esan dituzu lehen, ez da? Ba, entzun ditzagon. Nire aitak ez dakizelan egiten du. Nire aitak taierrean egiten du lan azka baina naiz gogoratzen. Goenkale ikustea, pedarikoa ikustea,
eta paseatzea. Nere aitarakin parra egiten di. Porque parra gure eman ditelako. Porque txorakariak egiten dituztelako. Nere aitari errita egiten dio eta nerire bai. Hau egin danak entenatzen da. Bueno, ba, xeri zaitezte, eh? Zarek asko. Tito batean. Xeri gato da. Kaixo, bikote. Kaixo. Bueno, hone dauke raspa urpegi bat, baina izugarrizkoa, eh? Bitxo xamarra izango da, ozta? Nik uste baetz. Bai, ez? Bueno, ba, nundik etorri zareten esan behar diguzu lehenik eta behin? Azpeititik. Eta izenak? Luis eta Inigo. Luis, ze kontu esan dizkiguzu? Aituko alditeu? Ja, ba. Nire atxe erdik alin ditu lana, da saltzaile hona da, da batzutan parro pixket ditut, ze txiste pila bat kontatzitu. Da, zenengo txistie marra non xa marra zen. Arrantzale bat arrantzura jute gala eta inorrez barko ikesta gala alde menin, da kaka hori turtzea gala eta iskina batea jute gala, kaka itula eta ero ipurtitiken bi bihotz pasatzeitula, uretan busti nahien da barkoen iskin jo eta bihotza txupaita itula. Atxe futbolda uste zego eta errealan zale da eta erreala gaski hori da azarraitea batzutan. Zuri, arrantza gustatzen zaizu? Ez, arrantza ez. Orduan zuetzen arrantzale hori ez da? Bestelako arrantza bai hori ez. Bai, bueno, baixer izaitezte. Eskerrik asko.